San Ferminetan erasotu naute, zer egingo dut? Sexu erasoren bat jasan baduzu edo jasan ahal izan duzula uste baduzu, ez garbitu, ez dutxatu, ez garbitu hortzak. Saiatu ez ere sedaten edo jaten. Arropak kentzen baduzu, gorde guztia poltsa batean garbitu gabe. Protokoloa aktibatu dezakezu eta behar dituzun baliabide publikoetara jo dezakezu. Ez da beharrezkoa polizia salaketa jartzea. Hainbat lekutara joan zaitezke edo hainbat zerbitzu erabilditzazkezu. 112 deitu. Hemendik aktibatuko dute Iruñeko udalaren protokoloa. Zure eskura jarriko dituzte zerbitzu guztiak eta jarraibideak emango dizkizute. Nahi baduzu, akonpainamendua aktibatuko da. Gizarte langile bat zurekin egongo da une oro. Lagunduko dizu prozesuan, mediku probetan, deklarazioetan eta barretan. Ziurrenik polizia gertuko da atestatua egiteko eta salaketa jartzeko aukera emango dizu. Ez da derrigorrezkoa salaketa jartzea errekurtsoak aktibatzeko. Laguntza medikoa eskainiko dizute. Gomendagarria da azterketa medikoa egitea. Zure osasunagatik eta baita proba jasotzeko ere, noizbait salaketa jarri nahiko bazenu ere. Laguntza psikologikoa jasotzeko eskubidea duzu, eskaini egingo dizute. Une honetan, espezialista batek laguntzea komeni da. Doako abokatu laguntza jasotzeko eskubidea duzu. Salaketa jarri aurretik, abokatuarekin hitz egin eta salaketa jartzen baduzu bere konpainian egin. Gaztelu plazako kaseta. Gazteluko plazako informazio gunera joan. Kasetako langileek leku diskretu eta seguru batean hartuko zaituzte. Iruñeko udalaren protokoloa martxan jarriko dute. Laguntza aktibatuko da eta une honetatik aurrera nahi baduzu laguntza medikoa, laguntza psikologikoa, doako abokatu laguntza eta nahi baduzu salaketa jarri ahal izango duzu. Ordutegia, 11:00 3 arte eta 6:00 12 arte. Sexu indarkeriaren arreta integraleko zentroa. Kontaktatu edo joan zaitez SIAIZera, Sexu indarkeriarako arreta integraleko zentroa. Urteko egun guztietan dago irekita, 24 orduz. Profesionalek hartatuko zaituzte, gizarte langileak, abokatuak, hezitzaileak, psikologoak eta prozesu osoan lagunduko zaituzte. Helbidea, Xavier Mina Plaza, 31.006 Iruña, telefonoa 848-463-969. Larrialdiak Nouko ginekologia, Virgen del Camino Oia. Gogoratu, eskainiko dizuten arren ez dela beharrezkoa salaketarik jartzea. Osasun arloko eta auzitegiko langileek batera hartatuko zaituzte. Aztarna biologikoak eta beste proba batzuk jasoko dituzte eta 5 urtez gordeko dituzte. Momentuan salaketarik jartzen ez baduzu, geroago egin ahal izango duzu, frogak hor egongo dira. Sexu transmisiozko gaixotasunak prebenitzeko larrialdiko eta tratamenduko kontrazepzioa emango dizute. Prozesu osoan zehar zure konfiantzako pertsona batekin egon zaitezke. Intentsitate txikiko sexu erasoa jasan baduzu, ez isildu, intentsitate txikiko erasoak, hitzezko indarkeria, lerdea botatzea, nahi ez diren ukituak ere erasoak dira. Gazteluko plazako informazio gunera joan zaitez eta kontatu zer gertatu zaizun, jasota gera dadin. Nahi baduzu, intentsitate txikiagoko eraso horiek polizian ere salatu ditzazkezu. Polizia salaketa jarri behar baduzu, gogoratu laguntza juridiko espezializatua eta doakoa jasotzeko eskubidea duzula, baliabideak izan ala ez, eska ezazu. Batzuetan, abokatuak denbora behar izaten du komisariara joateko. Deklarazioa ez hasi abokatua bertan egon arte, naiz eta zuri esan hobe dela edo asko kostatuko zaiola heltzea.
Prozedura osoan zure abokatuaren presentzia eskatu. Zure abokatuarekin hitz egin salaketa jarri aurretik. Gogoratu. Laguntza zerbitzu guztiak jasotzeko eskubidea duzu. Ez da beharrezkoa salaketa jartzea. Salaketa jar dezakezu nahi duzun momentuan, naiz eta denbora asko pasa izana. Salatzen ez baduzu ere, ez uko egin zure eskubideei, laguntza juridikoa, psikologikoa, medikoa, hezkuntzakoa. Nahi baduzu, mugimendu feministarekin partekatu dezakezu zure kontakizuna. 660-344-692. nomasviolenciasexista@gmail.com